1874 urtean Santa Clara Irlan itsasargia edo faro jarrintzan. Oso beharrezkoa zen Donostiko portuan sartzen zian belontziak eta barkoei laguntza emateko. Eta noski, itsasargia norbaitek zaindu behar zuen. Horretikan betidanik hemen egonda farero edo zaindari bat. Ez dakago informazio gehiegi jakiteko zeintzuk izan dian lan hori bete dutenak, baina bai dakigu asko azken fareroari buruz. Bera, Jose Manuel Andoin zuen izenak. Bere atzean oso historia interesgarria dago. Pasai San Pedroko Zeneko Zuloa Foroan praktikakin ondoren, honea etorri zan, eta berarekin batera bere ama. Señora Maria edo Doña Maria deitzen zana. Jose Manuel Andoin edo Txomin Andoin oso persona atsegina zan, eta gustatzen zitzaion honea etortzen zian bainistak edo turistekin hitz egitea. Bere ama kontrakoa, oso itxia, ez zitzaion batera gustatzen jenderekin hitz egitea. Jose Manuel Andoin eskopeta zalea zan eta tiro olimpiko txapelduna zan. 4 olimpiadatan parte hartu zuen eta Espainiako selekzioa entrenatzailea izan zan. 1978an faroa erabat automatizatu intzan. Eta orduan Jose Manuel Andoin eta bere ama Igeldoko farora bidali zuten. Han printzipioz baldintza asko egokiagoa zian, karretera bat zegoen, ezan irla bat eta errixago zan nunbait jendearekin tratu izateko edo Donostia jisteko. Baina 6 hilabete pasata Doña Maria edo la Señora Maria hilintzan. Eta 6 hilabete geroago Jose Manuelek hartu zuen bere eskopeta kutxunena eta bere burua hiltzun. Hau izan zen azken farolaren historia. Irlari buruzko informazio gehiago jaso nahi baldin baduzu edo ikasi nahi baldin baduzu, parte hartu gure bisita gidatuen programan. Informazio guztia ondalea.eus web orrian.